Thank you.
să fii citivă, așgaite sunt gogora sunt, surta este năge să-i titugului veste tam, a ora sunt, emen ili isiden lengo, soñuen probak probaten, hemen pausuka, hemen bideka, garatzen eta garatzen. Arrezietan jolasten eta arreziek ezabatzen. Lengo kalean zakale hontan izan ziteken berdintxun. Zenbat umetxo ibiliziren umetxo edo mutizu. Norbere lurra ezagututa, baino ez gara jakintxu. Baina izen ez da historiaz, gabiltza gormutu itxu. Zuen izena gurekin datoz, Faustina eta Felitxu.